Oietxek gaurkorako batutako albisteak Oñatien atzo egindako osoko bilkurak emandakoa jaso dugu tartean, baina ez da hori, Oñatiko berri bakarra izan ere, indusketa batzu egiten ari dira bertan eta horien gaineko xehetasunak emateko gurekin daukagu Oñatiko berri emailea. Oian Elortza, kaixo ongi etorri. Eskerrik asko Goiatz. Konta iguzu, nondik norako indusketa lanak dira? Bueno, hemen inguruan badakigu ez da pilima baiara hau, itxasaldia eta barnealdia lotzen dituelako pasabide bat edo izan zela garai baten, paleolito garaian esaterako, eta bueno, horren adibide da, bertan arrasaten dauen leze txikiko ezta, eta inguru horreik, eta horren Oñatiko gune hau be, arauz inguruan dauen gune hau be, pentsauaz garai hartakoa zala eta pasabide moduan erabilia izango zala eta hor ikertzen hasi ziren ikerlari batzuk, ja ez da lehenengo urtia, aurretik hasitia dauz hortan, eta bere euren teoria hori probatu guran edo demostra guran edo ibili hor indusketa lanak egiten, ezta? 2016tik edo okerrespan hau eta hor etortzen dira urtero lantaldetxo bat etortzen da eta biltzen dira hor iruditan ikusten duen moduan indusketa lan horreik egiten da egisa da. Aurten, nahi hau diela, oin arte ahi hau barik eusen kronologikoki edo historikoki hain hortu zen garai aspaldikor arte, ezta? Ondala 40.000 urteko arrastuak topaiteraino heldu dira eta horko lanak beste inguruko lanekin batera begira eta konprobaiten eta ikertzen lan horretan David EHUko lantalde bat, ikerlari eta ikasle osatutako lantalde hori eta tartian dau Ekaitz Arrieta indusketako zuzendaria. Entzun. Goiko geruzetan aurkitu ditzakegu burdinaroko materialak, pixkat berago brontzarokoak, gero mesolito garaiko industria ere badaukagu, goian dauzkaguna da ezurrak eta keramika, gero keramika desagertzen da, eta ezurrak eta harri industria agertzen zaigu. Mesolito eta gero berago hasilaldian gaude, nolabait kokatu gaitezen 9.000 urtetan, oraindik atzera joan da 9.000 urtetan, gero hor badaude maila batzuk antzuak ez direnak, guztiz antzuak ez dira, baina nahiko eskasa dira. Eta gero berriro agertzen zaigu bai ezurrak markekin, haragiak kentzen gelditzen diren markekin eta tresna, harrizko tresna aurriak aldikoa. Orain dela 35.000 urtekoa. Gero azpian maila emankorrena daude, musteraldikoak, ja neandertalak eginako industria da, eta jartzen gara oraindik datazioen zain gaude, baina 40.000 urtetik aurrera, atzera, barkatu. Tira, zalantza barik garai hartako historiaren gaineko ñabardura batzu ezagutzeko sikiera balioko du, ez da, aurkikuntza honek? Hori da, eta entzun duzu, geruzaz geruza dabitz ez da, eta horren geruza bakoitzean, tresna batzuk, lanabes batzuk diferentiak topaiten dituzte, eta azkenak ondela 40.000 urteko horreik. Eta horreik, emuti xaue olako argibide batzuk, pentsaiteko baietz pasabideko leku bat izan zela gune hori. Jente hori, gizatalde horiek, ehiztari biltzariak ziren eta nomadak ziren. Hau erabiliko zuten puntualki edo oraindik hori zehazteke dago. Baina bai esan dezakedana da tresnak ziurrenik eginak ekarri zituztela. Ez delako tresna lantzerakoan geratzen den hondarrik ez da agertzen oso gutxi, eta tresnak bai. Ziurrenik tresnak prest zeukaten ja ona iritsi zirenerako. Eta erabili izan zen, ez une oro, baina sasoi batzutan bai. Indusketa lan hauek egiten dabiltzanak EHUtik etorritako ikerlari eta ikasleak dira, ez da, baina nortzuk dira, nondik etorritakoak dira? Hori da, taldetxo urte diferentetan etorri dira, esanako moduan, eta urten 5. urtia da datozenak, eta urtero talde diferenti etorri izan da, tartian EHUko ikerlarixak eta ikasle asko. Baita, aurten 10 taldeko, 10 laguneko taldea ero David, eta 3 astean ibili da, oin ustaien 3 astean ibili dira indusketa lan horreik, eta gaur ebaikotza dakoi azken eguna. Naroa da kide horietako bat. Aurten bataz beste esan dezakegu 10 lagun ari garela, horietako asko eta asko ikerlariak dira, baina ikasleen laguntza ere badaukagu. Aurten Madriletko Konplutense Unibertsitateko ikasleak ere etorri dira, beste urte batzutan ere izan ditugu estatuko beste unibertsitate batzutako ikasleak, eta azkenean uda sasoia izanik, beti izaten da komplikatua askotan bolondresak bilatzea, eta kanpoko jendearen laguntza hori ere beharrezkoa izaten da batzutan.
Jarraipena izango dute lan horiek, Oiana, eta emango dute pixka bat egindakoaren berri, divulgazio lanik egingo dute, zein da asmoa? Bai, asmo hori da, ondiok ez dagoela bukatu landanak, hori aurreratu daue, horra jarraipen edukiko daue, eta gero asmoa da, hori da, hor ikusitekoa zertutakoa, gero herritarroi zabaltzia eta espliketia, ezta, ze garaitako indusketa horretan, ze garaitako bizibideak, tresnak aurkitu dituzten izan be, udalak eta horietako udalak ukin dakon harreman akordio baten ondorioz datorre lan hau, eta baita diputazio bat sartuta dago, eta orduan, hiruren arteko lankidetza hitzarmen horren harira dator lan hau, eta divulgatzea da euren asmoa. Jaturabe bederatzin egiten ari garen induzketak gauzatu ahal izatea, kontatzen dutenak baita ere Gipuzkoako Diputazioaren diru laguntzarekin, esan beharra dago, baimenaz aparte, noski, eta gero baita ere balioan jartzea inguru hontan dauden aztarna arkeologikoak, eta gero batez ere azkenean arkeologianen helburu nagusia dena, ez? Ezagutza hori herriari helaraztea. Esan nahiko nuke Oñatik baditula historia aurreari buruzko gauza asko, eta gure helburua azkenean horiek balioan jartzea dela batez ere. Gustura jasoko dugu guk ere indusketa lan horiek emandako emaitzen berri eta lagunduko diegu divulgazio lan horretan. Oiana, azken galdera bat, ikusi ditugu indusketa lan horiek egiten, baina tokia bera ez dugu ikusi, eta horrek badu bere arrazoia, ez da? Bai, badako bere arrazoia, izan be, babesteko lekua dala, da arrazoia, ez da, babestu beharreko lekua, eta orduan, batzutan pasaiken delako, erakutzi ezkero, gero tentazio larri egoten delako, ez da, inguruako ondaketako, edo indako lana, pikin bat deusesteko, eta orduan, ez bakarrik Oñati lotuta, praktika orokorra da, olako lanetan, indusketa lanetan, lekua babestu aldera, erakutzi duzko eurak grabautako irudi horren bitartez ikusi ditugu, ez da zela lanekin dauen, baina, babestu da geldiketan da leku hori, eta gero, lana irakurriku, ikusiku, jakingu, ja etorreko xako gero informazioa da hori, eta horrekin, ondo, ekarpen hori, leku izango da, klaro. Hori da, ez da, baina bien bitartean, kalterako izan daitekeen interbentzioak saiesteko ahalegin horretan. Batira, Oiana Elortza, eskerrik asko, informazio guztia gurera ekartzeagatik, eta oporronak igaro. Berdin, goiatz,